Ikusentzuleo, kongi etorri, zemuzate kaixo, hemen berriz eta Xosupe, gure kanaletan, Twitchen, YouTubeen, Peertubeen, eta gaurkoan, zuzeneko berri bat egin gatoz. Soma, gaur kamera nahiko sinkronizauta dabil. Poza, moteit, poza, zeuze gertatu hemen. Eta bueno, prest daukegu hemen Soma, Zitalko Edition, Zitalko nitzulpenakin, eta bueno, lehenbiziko gauza behai eskerrak eman behar dizkigu, itzulpena eta dana instalatu ditelako hemen, instalatu ez prepatuta emantzean ja paketea, kizton ekarpena, berriz, eta prest dago asuntoa. Konprobatukoet, Twitchen ondo ala emititzen, dana martxan daula, eta maraz bateten, nire kanala, intzutea, ezta? Ostia, igual musika pixkat altu dau. Bueno, nik igual pixkat altu xoitzen da, listo, ez? Kaixo, Zitalko... Ostia, afalduten! Horrek esan nahi du ezin dezula ikusi, ezta? Lasai. Hemen ibiliko gea... Zer du da? Marrak alde arte bintzat, hemen ibiliko gea. Eta bueno, ia zemuz jutean. Bueno, ongitorri, ikusentzule guztiri, Zitalko afaltzen. Eta bueno, pixkan motiba goinez, lehenen naiz Stalkerren zuzeneko ikusten The Prodigy EH-ena, eta esan dut, bueno, gaur ez da egun txarra Soman partida berria hasteko. Tranquil, hasi! Bueno, hemen nahi nun erakutsi aukerak, jokagarritasuna, hizkuntza, tak, euskara. Hemen dago hainbat hizkuntzatan, espainol, rusiera izango hau, pentsatzet, italiera, alemana, frantsesa, English, portugues, brasileiro, japoniera, eta euskara. Jak! Soma, Zitalko Edition. Prez beraz azteko launok. Apuntatu txarto den itzulpenak. Ostia, egia da, eta hori eskura euki behar dut Zitalkon... Zitalkon webguneko sarrera. Barkatuko jazue. Pantalla ikusgai, jardezagun. Hemen ez da ikusten. Hemen ikusten bai. Euki behar dugu Zitalkon nun da? Zital.eu zen da? Edo GitHub Zital da? GitHub Zital. Soma zuzenketak hemen dauket. Hemen dau prest. Vale, hemen sartu berden nire erabiltzaileakin. Eta nik uste hemen ja jarri daikela, ez? Titulua sartu eta zer den zuzenketa nun dagoen eta listo, ez? Hoi izango litzake pixkat. Vale, hori prest daukeu, gero momentun baten behar balin bada. Espero et gauza gutxi apuntatu beharra. Baina, bueno, hola, naizta ondo hone, hobetzeko gauzak esartuko diteu, edo ikusiko dugu. Jokoak euskara zen, hau da, ez? GitHub... Jokoak euskaraz, isus new. Uztet ondo naizela, bai. Zital, github.com/zital/jokoak euskaraz/isus/new. Uztetu idala. Beraz, prest! Azteko, adiskideok, guazen Steam... Hori da. Eta, bueno, jokoa euskaraz jokatzeaz gain, Zitalko nitzulpenei zuzenketak eta komentariok sartuko ezkego. Beraz, lan bikaina auke horretik, eta gozagarria. Beraz, guazen, Soma, partida berria. Jolazteko modua normala, asegurua, normala, baina, etzen, hau lehenengo zuzenketa, asegurua gaizki dago. Segurua izango litzake, ez? Asegurua... Claro, ez da aseguru... Monstro beldurra ematen jarraitzen dute, baina ezin zaituzte hil. Zuhurtasunik gabe joka dezakezu.
hori ondo dago, baina asegurua ez. Beraz, lehenengo zuzenketa. Jaun Andreok, lehenengo zuzenketa. Menuan. Asegurua. Menuan zailtasuna. Segurua izango litzake, segurua, nik uste bai. Segurua izan beharko luke aseguruaren ordez. Aseguruaren ordez. Orde joa, zuzenketatxoa. Bale, goazen. Jarri denak batera, bestela hilko zara. Bale, orduan, bai, egia esan hobeto. Papel baten apuntatzen jongo naiz. Eta gero, bai, egia, bai. Papel baten apuntatzen ibiliko naiz, eta gero sartuko ditu. Beraz, kuadernon. Nire gaming kuadernon. Ostia, ez dut jarri Steam. Lagunok, Steam. Eta hemen gaude. Bale, prest gaude azteko, aseguruan sartu dugu, eta hemen utzeko du zuzenketantzako kuadernotxoa. Hemen prest. Eta benga, zehar, ia, zemoz moldatzen nahi zen tekelaua eta xaguakin, oso gutxitan jokatu etola. Eta joko aproposa dela esango nuke hortan pixkat trebatzeko. Larri Belimona gilmando hartuko baina nik uste moldako gala. Beraz, bengo, zaz gaitia zen. Venga, Soma Zitalko Edition. Kargatzen. Joko entzutetxua da hau. Badirudi bildurrezko joku bezalare pixkat alternatiboa dela. Susto errezik gabe. Errealitatea da, horretan sinesteari uzten badiozu ere, oraindik existitzen dena eta desagertzen ez dena. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. Ez da ezer, nire burmuina etenga berri da odoletan istripua gertatu zenetik. Here, take this. Hartu hau. No, that's for later. Hori for the gerorako scan. da, It's eskanerrerako. green. Berde dago. Ashley, Ashley, zerbait esan behar dizut. Simon, please Simon, don't make this mesedez ez weird. bihurtu egoera No, deseroso. it's not like that. Ez da hori. Why now? Zergatik orain? Who's David Nor da Munch? David Munchi? Munchi! Why is there never enough Zergatik ez dago time? inoiz nahikoa denborarik? For what? Zertarako. Lamba istripua. Ametxazan, lasai. Christ. Jos, telefono goaikarria. Zein da deika? Bale, xaguan zer mateigu. Jack? Yeah, I'm up. Zezaguna. Hi, Simon Jarrett. Yeah, that's me. Very nice. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I Horretarako got it somewhere. deitzen deitzen great. nizun. Da, Well, I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Horretarako deitzen zuen jarri dut, eta horretarako deitzen nizun izango litzake egoki. Apuntatu ingo dugu. Nola apuntatuko dugu? Lehenengo DM eta Tasio, bi tuitzlari erraldoi zuzenian. Joine, DM ere zuzenen nahi alda. Where did I put the tracer fluid? Non utzi du kontraste likidoa. Pena da, nik gustu ikusiko nuke DM-en zuzenekoa, pentsatzete Secret of Manakin nahiko ala, baina ala tokatu ba. Lagunok, hau peiargi, ongi etorri, por cierto. Nola zan, horretarako deitzen horregatik edo horretarako deitzen tracer nizu fluid. edo Where are you? lehen elkarrez apuntatuko Soma zuzenketak.
Eta jarriko dugu. Lehen elkarrezketa telefonoz. Hasiera. Lehen elkarrezketa telefonoz. Horregatik deitzen zuen lizun. Listo. Venga, aurra. Bai, ala dabil. Dagoeneko apuntek hartzen? Dagoeneko eta falta datxona. Bai, ilargi apuntek hartzen nahi naiz, baina ez ni enpanatzeko jokoakin, baizik eta zuzenketan, osea, itzulpenen zuzenketak iteko. Eta, bueno, lehenengo aldiz, xagua eta teklagoakin joku bat, eta aia zenuz moldatzen naizen, Bueno, bere garaien jokatu nun Half-Life, ordenadoren aspaldi baten, eta baita ere, PC Football edo Manager olakon bate bai, baina oindala 20 urte esaten nahi naiz, Eta geroa, manderoa naiz, konsoleroa eta manderoa, baina, bueno, bertzen dut moldatzean. Bueno, hemen gehala, kontraste hartu behar deu, ze eskaner bat inberdi guai jargi. Eta nola dia botoiak, ezker eskubi, hola pixkat, hola, alboa juteko bezala, kuta, atzea, eta makurtzeko zein izangoa. Makurtzeko botoia. Zein da? Joder, zein izangoa, makurtzekoa. Horren guruko bat izan berkoa. Ze arraio. C, vale. Ez. Edo kontrol. Kontrol da, bai. Vale, eskerrik asko zital. Vale, en modu euskaltzain dizoz, bai. Shift. Ez, kontroltzan. Ez ditu kontrol askori izango, ez? Jokuak makurtu, albo atak, xaguak entira, olako gauzak. Erabili xakuak kajoi bati begira zaudenean, irekitzeko izteko. Bale, oso ondo. Horrazi hau fuera. Fuera. Ez da nahi ezertako, horrazi tonto hori. Boligrafo hau fuera. Revista hau urtsegatukoa. Buzketa kontia joko. Hor utzeko itegu bazpare. Jak. Hau ustak izar da. Navaja suizoa da. Eta hau. Itxi. Eta ireki hau. Eta hemen zer daukegu, liburua. Katigatuak. Robin McConnell. Benetako liburu bat izangoa? Bai, ez? Katigatuak. Azkenean Mark eta Diana Millerrek atxeden har dezakete. Nahikoa diru aurreztu dute familia Hawaiko oporretara eramateko. Baina eguzkia Waikiki hondartzan lehen egunean sartzen denean, Mark eta Dianaren paradisua amesgaizto bihurtzen da. Bainulariak milaka arizpi finek harrapatzen dituztenean olatuen azpitik. Ostia, zer da arizpi? Zer da arizpi? Hori ez dakit gaizkean, beste nik ez daten entzitzen, Arizpi. Bainulariak milaka arizpi finek harrapatzen dituztenean olatuen azpitik. Poliki bainulariak urrilunetara erortzen dira. Arriskutik ihes egiteko etxita Charlie, 7 urteko semea, harrapatuko dute sasi beldurgarriek. Intrigagarria, mistikoa eta erabat beldurgarria. Katigatuek hasieratik bukaerara lotuko zaituzte. Arizpi, filamento. Vale, ez dakit zer dan. Ez dakit zer dan, baina mate gondo daula, ez? Zer da filamento? Zer da arizpi? En fin. Katigatuek hasieratik bukaerara lotuko zaituzte. Bueno, esango nuke ondo daula. Bale, eskerrik asko. Hau zer da? Metxeroa, zer da hori? Ez dakit.
hilo que se pone incandescente en el interior de las bombillas al extenderlas. Ah, vale. Vale. Oso ondo. Iepa! Zer, dana botatzen ere izan, ematet, dume txiki bat ematet. Jesus. Vale, entzun dezagun mezua. Hey Simon, it's Hey Jesse. Simon, yes, nice. You Asteburu working honetan lan something or egiten what? duzu. I knew there was Zerbait something egin you behar were zenuen, doing. asteburu honetan Was edo it hurrengoan. this weekend or next? Anywho, just Bidali shoot me mezu a bat mail edo or zerbait. something. Te quiero, te echo de menos. Kazarra. I swear, that Mezuen guy has amaiera. the memory of a goldfish. Zin da gizut me tipuak. I even Vale. sent an email to remind him, didn't I? Te quiero, te echo de menos. Te quiero, te echo de menos. Esan dio. Hori kendengo dugu. Vale. Bai, apuntatukoet. Mezua... automatikoan. Hori izangoa segidan esango zuen mentxatzet ez, inglesez, naiz fija baina. Te quiero, te echo de menos. Vale, apuntatu ba, gehatzea. Hau zer da? Oscar bat. Fuera. Horik eta mierdak. Hau. Arropa, besterik gabe. Zer da? Ondo, moldatzen naiz xagua eta teklabakin momentuz. Ez da tiroi bota beharko joko hontan ala? No, igual bai, Vale, hemen ez da bezara, arropa eta zikina. Itxi, mesedez. Harmonia pixkat, gelo hontan. Hau. Hau pasa, imerko genuke. Pixkat. Brrrr. Kamara. Fuera. Utikan. Objetiboa, utikan. Objetibo handia, utikan. Liburua. Eta pendrive-a, pendrive-a. Pendrive-a gorde, bazpare. Vale, zean bila egea. Kontrastean bila egea hartu behar deulako, eta gize proba daukeulako. Erabili sagua biratzeko, ateratzeko. Ze? Vale. Haze argazki kurioso hauken gordeta ez, kafe bat hor bere esne txantxo batekin hola, botatzeko gainetik, hori beste herrialde batzutan gehiago ikustea. Baina nahi gustatzen zait, jak. Eta... liburu hau, utikan. Venga. Vale, hemen duko ordenadorea. Hemen nire kuadernoa. Joe, kurioso eta elegantia. Oantxe hartuko nuke. Xurrut? A ber, hau ze hostia da. Zer emateguen nire signalizeko apuntek. Bueno, ez ezagun inoren gainatu, nire kitxuze gozian. Vale. Maite zaitut, ama. Horze gartzeu. Well soon. Not well soon. Love, mom. Igual ez dago hau erabat ondo, Ze love man jartzeu. Maite zaitut, ama, baina goikua. Well soon hori hori falta da. Hori falta da. A ber, postala. Maite zaitut, ama. Zer dakar? Wilson, baina aurretik, bai. Ez dakit zer dan, a ber, zer jartzen da? Ez dakit ze, Wilson. Come, ez. Ez dakit zer dan, baina... Eso se falta da hor.
Get well soon. Bale. Norbait, kaixo, ongitorri Norbait eta Ibaios, zenduzate... Bale, get well soon. Eta horrek zesan nahi du Norbait, nola jarriko dugu, zitalko itzulpeneako. Etorri lehen bailen, etorri laister, edo... Ez, get well. Zer da? Ez, sendatu, azkar sendatu, ez? Azkar sendatu da. Egunon bai... Atxaldeon, egunon... Bai, sendatu. Sendatu... Atzera eta sendatu. Hostia, hola jarri, zitalko jarri. Atzera eta... Atzera eta sendatu. Baitasunez, ama. Hola jarriko izut. Baina maite zaitu ama. Bueno, kaixo danoi. Zer moduz, gaur hasi zara, bai? Gaur hasi naiz, eta ondo baina bero auket. Gaur ez, ontsa hasi naiz, hemen dala ordu lorden bat. Eta ondo. Zuek ondo danok, Norbait, Zitalko, Ibaios, Ilargi. Erki. Atxalden nahitu nahiz ikusten The Prodigy EH-en zuzenekoa Stalker Bean jokatzen, krashea guintzaiola eta zuzenekoa jokatu azkenan. Eta esan dut, ez da egun txarra azteko soma jokatzen azteko. Hau zer da, fuera. Grapadora, ez da guer, aio. Hau, ez da guer, aio. Hau, fuera dana. Venga, boligrafok alde. Eta hori, momentuz, itzulpenan zuzenketak apuntatzen egea, gero... Gaur egun ez du merezi lehenengo gunen jolasteak. Hala, ni hona publiko moduan torri naiz, pull requestak egiten, 3, 2, 1... Ea ba, sarrerako erretilua, zirriborroak, bidalitakoak, neurografo saioa, errezeta berria. Hoi dana ondo, ez? Simon Jarrett abildua email.net, treemail 0.bat. Zer Linux distribuzio hauke? Ez dut ezautzen? Katuen bezala dana maiti botatzen, txirriporroak. David Munshi, neurografo saioa, eskerrik asko berriz ere gure ikerketan parte hartzeagatik. Eskaneatzea Torontoko PAS laborategietan egingo da, baina gonbidatuak garenez, gure sarbidea nahiko zaila da. Larun baterako, eskaneatze saio bat programatzen saiatuko naiz. Baieztatuta nagoenean, zurekin harremanetan jarriko naiz berriro. Baieztatuta nagoenean hori bizkar raro, ez? Baieztatuta nagoenean, Txirripolinux. Baieztatuta nagoenean hori aldatu ingo nuke. Eta jarriko nuke... Soma beldurazko jokoa da, ez da? Bai, Ibaios. Hala dirudi, oengoz ez da hasi beldurra, baina beldurra edo. Beldur berezie izango ala emateu. Beldur berezie, hola, ez? Ambientazioa, kuseko dugu. Ez du ematen hola susto gauza bat, o... Biskat berezi izango dala, eta oso joko entzutetxoa. Zitalkon zigilu hauke, beraz, txura ona. Nola jarriko dugu baieztatutan nagoenean hori? Hori aldatengo dugu, ez? Baieztatzen dudanean, holako zerbait, ez? Zer esan nahi du horrekin? Larun baterako eskaneatzen saio bat programatzen saiatuko naiz. Baieztatuta nagoenean zurekin harremanetan jarriko naiz berriro. Bai, baieztatzen denean, jarriko dugu? Edo baieztatzen dudanean. Bukatzerakoan, zurekin,
programatzea bukatzerakoan, bueno, nik jarri zut baieztatzen dudanean, baina nahizun bezala jarri zital. Hori azken finean da pixka eta abisua bezala ez, hau behiratu hobeto. Nerudafo saioa, hau, errezeta berria. Jarret jaun agurgarria. Pozten hau zure buruko minak orain ez direla hain ohikoak jakiteak. Ondo. Egindako azken proben arabera, bere garuna pixkanaka berreskuratzen ari da. Baina oraindik goiz da kalteetara zein ondo egokituko den jakiteko. Ez, baina programatza saiatuko da, eta bian ez dute utziko horregatik baieztatzerena, ez da? Bai, ala mateu. Hemen pixkat aldaten behar dugu, Egindako azken proben arabera, bere garuna pixkanaka berreskuratzen ari da. Hor jarriko genduke, zure garuna pixkanaka sendatzen ari da, errekuperatzen izango zen, ez? Errekuperatzen, berreskuratzen gaizki dago. Errekuperatzen edo sendatzen. A ber. Lan asko haukeu, Lan asko haukeu, sendatzen. Maila... Jarriko dut, zure garuna pixkanaka sendatzen ari da. Baina oraindik goiz da kalteetara zein ondo egokituko den jakiteko. Hori ez da, baina oraindik goiz da Hizunxeil neuroanala. Nola jarriko dugu hori? Oraindik goiz da kalteetara zein ondo egokituko den jakiteko. Oraindik goiz da... Eta nola jarri. Bintzat zein ondo hori nolagatik ordezkatu. Oraindik goiz da kalteetara nola... Eske egokitu, kalteetara egokitu ez, eta... Nola sendatuko da, ez? Sendatun sinonimo bat. Kalte... Kalteen gandik, ez? Una pixkanaka sendatzen ari da. Baina oraindik goiz da. Da itzulpen ikastaroa zuzenean, eske hostia, itzulpen gintza ez da gauza erreza, Niko meritu gauk ez du Ibaios eta zitalko. Baina oraindik goiz da nola geratuko den jakiteko, ez jarriko eta listo. Eska simplifika bengo dugu. Proposamena, gero zitalkoko boto ikusiko. Iatxo, apunta referentziaren bat eta segi aurrera. Vale. Odoljarioa gutxienez datozen hilabetetan jarraituko du eta ospitalera etorri beharko du zenbait aldiz. Barrunbea drainatzeko eta odolpresioa pilatzea segizteko. Bestela etzaran murgilduko. Gehiizko estres bat hilgarria izan daitekenez, prazosin, jarriko ete konsultatu prazosin errezetatu dio domez gaiztoetan laguntzeko. Konsultatu jarraibideak eta hartu medikazioa oso bezala. Saiatu atxeden asko hartzen. Datorren astean ikusiko dugu elkarra. Aditasunez, Erin Pick doktorea. Bai. Bai, eski, itzulpen alik eta ondo nahi nahi, utziko izut hori errepasatu, korreo oso errepasatu bazpare. Aurrea goaz, venga. Ziurre borroak, larun bat librea. Kaixo Jazz, ziurrenik... forgot to hit send. Bidali sakatzea astu zait. Kaixo Jazz, ziurrenik ahaztuko zitzaizunez hemen nago gogorarazteko bihar itzordu daudela medikuarekin eta horrek esan nahi du ez naizela lanera joango. Denda irekitzeko garaiz iritsiko zarela ziurtatu beharko duzu eta mesedez, kendu mostradoreatzen dauden kutxak, laneko arriskua baitira.
Gainera liburuak asko hobeto saltzen dira apaletan badaude, jendeak ikus ditzakeen lekuetan. Zorte on, beharko duzu, Simon. Bidali emaila. Ziur zebilen zula? Bai. Vale. Better late than never. Hobe berandu inoiz baino. Hobe berandu inoiz ez baino. Hori importantea da, korreoa bidaltzean protagonistaren tak dio hobe berandu inoiz baino. Inoiz ez baino. Bale. Bale, ematen du arazoen bat duela eta medikuarenera joan dela. Bai, hori garbi gatu zait. Nik batez ere hau zuzenduko ge. Martes 28 de abril, hori ez dut, beno eta beste data guztiak. Ostia, ez dut ikusi datak. Ez danak ez, bigarrenen da hirugarrenen. Bale, bigarrenen da hirugarrenen datak. Ona, Ibaios, ona fijautzeala. Apuntatuta, jarraitu, GitHuba irekita dukat. Bale, ez ezkizute sartu behar, isu bezala ordun, oin jartzen nahi izan guztik, edo gero idatzen guzkizut, zital. Bazpare jarren guzkizut, ez? Aztekore. Edo? Bueno, epa, itzuli jokora, bale, hau inda dago, nola irtetea mendik. Ui. Ostia, nola ateatzen naiz mendik? Bale, eskubiko botoiaken. Baten batzuk bai, baina batzuk nik jarri ditut. Bale, nik bazparetan abialeko izkizut orduan. Venga, aurrea. Linuxen euskarazko bertsioa bukatu gabea egotea inmersiboagoa da. Oso ona norbait, oso ona hori bai, egia da. Realismo pixkat, ez? Vale. Erin pike gadutan, 735, ez dakize, bakize. Vale. Robin McConnell, Grimoire. Jack. Bueno, hemen zer dago? Jezeus, testu pila eukeu. Bai, goiti bera irakurri behar da eta kanka. Liternarik ez daukazu, ez dira ikusten, bale, github.com, zital joko euskaraz isuz. Neska gazte bat hiltzen, hiriko erdigunean izandako istripu batean. Atzo gidari batek arreta galdu zuen bere seme-alabekin. Eta horrek semaforo gorri bat saltatu zuen, eta Blur Streeteko eta Spadina Roadeko elkargunea zeharkatzen zuen auto bat, ez ikustea eragin zuen. Amak eta aurrek, monogolumen batean zioa zela, zauri arinak izan zituzten. Beste aldeak ez zuen hainbeste zorte izan. Autoak 23 urteko Ashley Hall kopilotuaren aldea jo zuenean, zauri larriak izan zituen, eta zauritutako odolak itota hiltzen. Zauri larriak izan zituen, eta zauritutako odolak itota hiltzen. Hori ordenagailuan zaudetenok isuean idazteko. Bale, zauritutako odolak itota hiltzen hori aldatu behar dugu. Notizia, neska gazte bat hiltzen. Vale,
Bale, nik apuntatzet eta gero pentsatuko nola jarri. Zauritutako... Nungin doazen... Zauritutako odolakito eta hiltzen. Ambulantzia istripua gertatu zen lekura iritsi aurretik. Bale, ibilgailuaren gidaria, Simon Jarrett, 26 urteko laguna, bizirik atera zen, baina istripuaren ondorioz, garuneko kalte iraunkorrak izango dituela uste dute. Monogolumenaren gidariak, poliziak ez du bere izena jakinarazi. Beste, istripu bat izan zela dio, eta ia saiestezina izan zela. Ez pentsatu nola jarri, ulertzen bada aurrera, gero konponduko du gizjabean. Oso ondo, hemen istripu gogorra egon zan. Ez dakitola iluntasunen murgiltzekoan, edo zer ikusiek zango gure kasuakin. Cinema Variety. Cinema varietatea, cinema aldizkaririk onena. Udako arrakastak. Japanimation, inoiz baino handiagoa. Espezialistak CGI-ren aurrean. Zer da botilaratutako pelikula bat? Bale, nik hor ingo nuke zinema varietatea berren... ondo dago, ze krestu. Udako arrakastak hori pixkat raro gatzea. Baina igual da, venga, horre. Dana zuzenduko ben. Bale, kontrastean bila egea, gogoratu. Iepa! Itxi. Pelikuletan da uste benen denboa pila baten iturri irekita, horrek emate egiten da morrua. Bale, hemen ez du ematen kontrastea da honek. Hostia, eske... Zuek nik uste bastante ilunago ikuste zuela, Ni bentsate pantalla principalen argi ikustet. Eta hor behiratzatenen OBS-ko asko zilunago dago, Beno, badirudi istripua lotuta egongo dela historiarekin. Mendekuren bat edo. Barkau, Hau moitu behar dut ez da donde gustan txata. Ah! Vale. Oso ondo, dena txokun utzi. Ez ekarretazio etxera ez dena hankazgora utziko du. Zertarako hitz egin dut. Idatzi eta berehala hasi da gauzak lurrera botatzen. Bai, eske guapo da lurra botatzea gauzak. Realitatean ez detoriten, baina fikzioan ba. Massive Recoil, erretiratze masiboa. John Hu Hong Kongen lan egiten duen polizia ustel bada. Egun batean bere bizitzak bira bat ematen du Amber ezagutzerakoan. Urrezko dragoiaren triadak preso hartutako atzerritar misteriotsua. Araua galde batera usteko ordua iritsi da, triadari, poliziari eta azpimunduko naturaz gaindiko indarrei aurre egingo diezulako. Prestatu zaitez erretiratze masiborako. Bueno, ba, ulertzea ez. Venga. Ah! Zein dugu. Damba! Hamburger. Zerrikerik jaten ibilia, gure protagonista. Giltzak hartu diteu. Gutun bat, hemen... Ze hostia, teiten ez jokutik nahi gabe. Ez dakit zeiteten. Etxe borroka. Hale, gutuna guztak itirikitzik daun, ozto maten.
A ber, kontraste hori nondon. Gogoratu Jesseri, botikak hartu, hiletarako loreak. Nothing but fast food. Janari lasterra Buy bakarrik. something healthier on my way Zerbait home. osasuntsuagoa. Janari lasterra. Janari azkarra, janari lasterra. Igual ondo dagoz. Zagit, zirutzea izue janari lasterra. Zagit aldatu berko litzaken edo ez. Komida rapida, bai, ulertu dut inolako zalantzari gabe, baina nik beti ba... Ja, eske hori janari azkarra bezalare, ez da egiten zundaten. Ba, ondo. Blot. Non dago kontraste zikin hori? Ikustezu ez zer ritmutan jokatzeten, ez? Buru konektatuak. Alexander Isaacson. Giza garuna... Giza garuna... Joder! Eluiarrek horrela dakar, ba orduan aurrea. Markinan hot dog txakur beroa. Baina niri ere arraroa iruditu zait. Albert, Jarry eta Alexander irakurtzea. Albert, hostia, nere garuna ez da bilos ondo, Alexander esan dut, Giza garunaren anatomiari, funtzionamenduari eta kontzientziari buruz dugun perzepzioari buruzko testu konplexuetenetako bat eta eskuragarrienetako bat izateagatik goraipatua. Deskubritu nola zure garuna bere gorputzaren mende dagoen. Zergatik garuna ez den ordenagailu soil bat, eta burua bueltaka jarriko dizuten datu interesgarri pila bat. Edizio honek garunaren garapenari buruzko 2 kapitulu berri ere baditu, baita gure bizitzako fase desberdinetan, gure portaeran nola eragiten duen ere. Venga. Bau zehoze garunen gizon honek, Zehoze daukegu, Analisia egin behar dugu eta hor gogorarazteko gauza jarritu, medikazioa hartu, ez dakize, gero garunan analisia. Hemen zehoze dago garunen, Buru hori ez da biloso normal. Brain damage. Eta, a ber, kontraste zikin join undo? Seguru bista-bistan doala eta ez da tela ikusi, kontraste! Hirugarren kajoia ireki dugu ez? Ba, ez da. No, igual ez, Haben zotz kontraste hori. Pote bat izango ba ez? Lurre gota eten. Komunen egon berko luke. Ojo. Dutxan ez dago. Kontrastean nun gordetzek, moteile. Hau da! Ez, hori bizarrantzako da. Nik egauket premia. Sarrerako arbelean dagoena hartu behar duzu eta medikuaren era joan. Sarrerako arbelean? No jodas. Nola arbelean? Argia piztu. Osea, sukaldea... ojo. There it is. Epa, hemen dago. Gozo. Feels like milk, but the taste... Esnea dirudi, baina zaporea It's like txenpon bat sucking on a zurrupatzea penny. bezalakoa da. Bale, egin dau. Etzen ezer ikusten. Joder, eske nik ikusitet, nik brillo goi auket pantalla hontan. Hor dauko garazotxoa,
Zurupatzera, jaun Andreok. Ba... Venga. Bueno, gainditu dugu lehenengo eszena hori. Kostata, 2 minutuko gauza bat iteko 47 minutu pasaitut, baina aurra goaz. Iepa! Metroa! Urrengo geltokia Osgode da. Osgode. Kaixo. Bai. Yes, Grimorioa. Zer da Grimorioa? Answer. Jesse, Hey, Simon. I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out. Maddie from SNL? Guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comics section. That's Ashley's job. Yeah, well, you know. Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Ez da itzuliko Hope they find naizenik a way ere. to reverse the whole, you know, dying Espero dut nola thing. inbertitu hiltzeko prozesu hori. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? Ez dut I'll see you ulertu. later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Over and out, buddy. Kambio eta motza lagun. Metroa Half-Life estilora. Metroko estena. Hor konversazion zerbait arraroa zion. Telefonoz, izan daiteke Jesseren abizena. Telefonoz, zerbait arraroa naiz batzen zertzan, baina... Hello? Dr. Munchie? Ostia, ze klinika da hau? Hau abandonauta dago, ze pasatzea hemen? Hemen, a ber, argi piztuko lasai. Where is everyone? Thought this place would be busy. Bueno, no etorri gea. Yet. Alde mendik. Hemen ere piztu argia, Brazzers klinika. Izan daiteke Jesseren abizena. Epa, Kanadan gaude. Ojo. Ointxe enteatu naiz. Bueno, edo Kanada zalek dia. Tan behian beste bandera batzu dare. Hau zeharo abandonauta dago, Kontsulatua izango da. Nun gaude? Zer herrialdetan gaude? Bermeon desabandonata, baina bai. Finlandiako banderak dira, ezta? Eta geltokiaren izenak ere nordikoa zirudien. Bole. Eta, a ber, klinika honekin ze pasatzea. Hau asunto txarra da, Hau asunto oso txarra da. Bueno. Lasai piztu dutzeko dau. Bueno. Jon Andreak. Vale, ordenadora gailu daukau. Irakurtzeko baina. Paul, non zaude? Ordu gutxi batzuk besterik ez ditugu. Simon Jarrett aurkitu dut. Egin dezagun, zure ordenagailu eramangarria ikusi dut harreran. Hemen zaude, deitu berehala. Kaixo, Paul, aste honetan... Por cierto, nola izan hau gure protagonistak? Aztut auketela. Nork David Munchie. David Munchie Gaia Data. Kaixo, Paul, aste honetan zure laborategi erabiltzeko aukera hitz egin dut Pazrekin. Bihar goizerako... Simon! Vale. Bihar goizerako erreserbatu dut eskanerra. Baita ostiralerako ere, ez da asko, baina esan zuen bulegoan erabil genezakeela harrera gune hutsa.
esan zuten bulegoan erabil genezakela harreragune hutsa. Zure ordenagailuak erabil ditzakegu modeloak exekutatzeko eta gainera zulo bat libre geratzen bada, berehala sartu eta eskanerra erabil dezakegu. Uste nuen probak egin genitzakeela bihar. Elkar eskaneatu dezakegu ekipoa erabiltzen ikasteko. Oso erraza izan behar du. Espero dut Erin Peak doktoreak norbait bidaltzea ostiralean. Zirkulazio istripua izan duen paziente bat dauka. Interesgarria izango da. Ezin gara sartu. David Munshi. Zertarako David Munshi. Gaia ezin gara sartu. Hori igual raro dago, zertarako. Nork, hemen, zertarako. David Munshi... Ez dut ondo ulertzen hori. Zulo bat libre hori gaizki. Bai, raroa iritu zait, baina... Zure ordenagailuak erabil ditzakegu modeloak exekutatzeko eta gainera zulo bat libre geratzen bada, berehala sartu eta eskanerra erabil dezakegu. Si queda un hueco libre. Vale, apuntauko zezuek Isus hortan. Ez dakit hori nola jarri, zulo bat libre... Utxune bat geratzen bada, holako zerbait ez? Hoi da, utxuneren bat. Bai, hola, nik uste utxuneren bat. Ondo, zitalko esan duna. A ber, enpanatzen naizen pixkat, Gaur denbora gehiago lortu dut laborategian. Zoritxarrez inorketzigun esan kodea aldatu zutenik, beraz, segurtasunera ditu dut. Guei irakaslearekin hitz egin dut gure proiektuaren inguruan erantzun dezan. Eta azkenean, paseko departamentu juridikoko mandamas batekin, mandamas, no mames, güey. Mandamas aldatu behar dugu. A ber, klinika. Hirugarren korreoa. Mandamas nagusi. Buruzagi hobeto. Mandamas hori ez ukitu. Bai, buruzagi hobeto. Buruzagi. Mandamas batekin harremanetan jartzea lortu dut. Laborategia erabiltzeko baimena eman diezagukeena. Ez dut baimenik kodea postaz edo testuz erreproduzitzeko, baina ohar bat edo zerbait utziko dut ahazten bazaigu ere. Ondo. A ber, epa. A ber, historia. Historioari buruz. Besteik gabe, klinika raro bat erabiltzen nahi dira, ze ez dauke lekuik, ez dakiz eta beste erakunde baten klinika erabiltzen hasi dira, eta guendikan ez dago ondo montauta, ez? Hori dagoen gozulertzetena. Postiten bila. Ze hemen ja inda bimerrekoa, ez? Guazen aurrea. Ostia! This is the place, right? It must be. Munshi! Let's just call Machi real quick. Munshiri dituko diogu. Great. Got his phone Primeran, turned off. telefonoa deskonektatuta dauka. That's okay. I can figure this Kodi out. eto pabizu, ez duzu kajoietan begiratu eta... Nola da posible? Ez dutela kajoietan begiratu. Ai, Dios. Dios, alde. Vale. Bi bost 0 bat. Venga. Besteik. Pendrive-a. Utzi bisturia alde batera. Garuna bakarrik senda daiteke. Burmuinak erabaldatzeko gaitasun harrigarria du. Bere burua konpentsatzeko eta sendatzeko aukera ematen dion plastikotasuna. Azaldu du Paul Bergek. Yorkeko Unibertsitateko, Toronto. Bale, Toronton gaude, Toronton gaude emateunez. Suposatzat, Kanadako bandera ikusi dugu, hain Toronto aipatzea.
Oze. Yorkeko Unibertsitateko Neurozientzia saileko graduondoko ikasleak. Hori da Bergek eta David Munchik, informatikako ikasleak, sustatu nahi duten ezaugarria. Osea, David Munchi informatikako ikasle bat da. Osea, ikaslek dira? Txon, Paul Bersch. A ver. Bale, bai, lehen ere Torontori buruz hitz egin da. A ver, zer dira, ikasle batzuk dira panoli hauek? Bergek eta David Munchik, informatikako ikasleak, Neurocientzia saileko graduondoko ikaslea da Berg. Eta Munchi informatikako ikaslea. Ze pasatzen hemen? Seguruenik gaizki itzulita dago, irakaslek izango ja noski, ez? Edo? Vale, hori konprobatzeko, ez? Originala birauzazu, ikasleko irakaslek dian. Vale, klinika, proba eta errorea. Aldizkaria. Paul Bersch. David Munchi. Raroa da ikasleek izatea, ez? Raroa litzake bai. Informatikako ikasleak sustatu nahi duen ezagorria. Garunak zuzen jokatzea da kontua. Eta gauza sinpleekin lortzea espero dugu. Ariketa, terapia eta medikazio leuna. Baina Munchi eta Bersch ez dira panazea miragarri baten bila ari. Paziente bakoitzarentzako tratamendurik onena aurkitzea kontua. Nakajima neurografo bat erregistratzen hasten dira. Helbidea adierazten duen argazki bat bezalakoa da, dio Munchik. Garuneko eskaner estatiko batek ez bezala, neurografoak zure garuna nora doan esan diezaguke. Nora doan. Bueno, erregistratzen hasten dira, hasi dira, ez? Nakajima neurografo bat erregistratzen hasi dira. Vale. Ez da epe luzerako iragarpena. Milisegundo batzuk baino ez dira, baina eredu informatiko egokiarekin Berschek eta Munchik mota guztietako tratamenduak eman ditzakete benetako garunak aldetu gabe. Saia gintezke zure burmuinari lasaigarri gaindosi bat ematen maratoi bat korritzen ari zaren bitartean, iradokiru Berschek. Eredu informatiko bat besterik ez da. Zure tratamenduan porrot egin dezakegu milioi bat aldiz jarraian, bidegoki aurkitu arte. Eta azkenean tratamendu optimo aurkitzen dutenean, benetako pazienteari aplikatzen diote. Oraindik ere lehen faseetan gaude, baina hoien proiekzioak pase laborategien arreta erakarri du. Ekipamenduarekin eta lanerako espazioarekin lagunduko dutela agindu baitute. Zure laguntza izateko zortea dugu, dio Berschek. Orain, arreta zentro izateari utzi eta benetan lan egiten hasi behar dugu. Zure laguntza, zeinena, zure tratamenduan porrot egin dezakegu, ez dakit hori, bakaso ikasleak dira, Ja, izan lehike, Bai, bintzatola tratamendu raro batzuk egiten nahi dira, eta Paze izeneko enpresa honek, laborategi honen arreta irakarri dute, eta ekipamendu eta espazioa eskaini die, behien lan horiek egiteko, ez? Bai. Vale, hau ze. Fuera. Guazen. Ostia, nola zan? Ez da apuntau. Bi bost 0 bat. Vale, eta zuk istripu izan zenuenez eta garuneko arazoa dituzunez, proba egin nahi duzu.
Mugitzen ari zarenean, sakatu shift eta sakatu korrika egiteko. Vale. Hostia, zaila, Hauen dios. Teklauakin ohituta oztuan batentzat. W-ekin aurrea eta shift, Bueno, gero xaguakin ematen norabidea, baina... Saltxamarra, nintzako. Korrika inber bada, asunto txarra, James... Guga James ez? Nola ginen? Simon. Atzamar txikixegaz shift. Bai, ala inaiz, bai. Gaina mekanografia ikasteko premia dauket. Bueno, hor dago. Hemen artelan arraro bat. Hemen ate hori irekita, beste danak itxita. Hau zer da? Test results. Hardware. Bale, hauek garuna eta informatika nahazten nahi dira, beste zorotxo hauek. Txon, guazen hauek uste horrena. Txamartzik itxegaz, shift. Euskal Game Jameko jokoa zailagoa zen azerti teklatuarekin. Iparraldeko jokue bai, hoi da. Frantziko teklaua desberdina eta... Hola, hostia. Damba. Bentsat gezitxoen aukera gehitu zezaketen. Bai, beste gabe ez zuen pentsa dute klauan historia horrekin. Argi piztuko darka gutze ez zer ikusten nahiko. Bueno, zer da hau, jaun Andreok? Zer da hau? Vale, arbela ikusiko dugu azteko. Matrix. Vale, hau ikusteko bakarrik da. Garuna, lo otro... Zitalkon ordenadorea. Zitalkoren maigaina, hau da. Alkola... Beste droga batzuk, ordenadore egurren. Hostia, streamerran zea? Streamerran setapa? Jak? Hostia, hau... Eromena hemen, Vale, hemen zerbitzariak eta hemen asunto fuerten dabiltz. Lan fuertetan dabiltz. Nervio sistema... Ordena horrekin, hauek kristonali hau erdua. Bi ikasle horiek kristonali hau erdua. Eta gure garunen gaina. Asunto txarra. Brain damage. Iepa, kaixo! Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Vale, bueno, bintzat modu ez oldarkor baten bila egia, Take the tracer fluid? Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. Ba, pres nao. Baina, bueno, horrenak kuskusatu nahi dut. Munxi, zure baimenakin kuskusatu ingot pixkat. Resetapa, sistema operatiboa, ze sistema operatibo da hori? Linux, ez dakitze distribuzio, baina. Vale, hemen zer daukazu. Please, have a seat. Join, Munxi, kuskusatzen nahi naiz. Hona izango zen Munxioen jata sarretzea. Venga, torriai, hostia! Oh, nire portatil zarran antzeko bat da hori. Ze marka da? Bueno, venga, xingoa.
Az dadila azterketa. Aupa ilargi... All right. Bueno. Let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Right. Toronto, Canada, David Munchie. Born 1988, July 16. Right. Flat neurograph. Bi baino gaztegoa. 6. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Does that sound? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Cheese, patata. Cheese. What happened? Ze hostia hartatu da. Bueno. Nik uste... Bueno. Hello? Munchi? Uf, Mr. Munchie? Did Indi something go guerra, wrong? indi guerra. Buruba hot dautzigue. This isn't funny. Munchi! I'm not supposed to put myself in. Ze kusidade dago etxontan, This Munchi? is kind of stressing me out. Ba, nire bai. AliExpresseko medikue. Ze kristo indigue burua. Hey! Anyone? Edo eraikinen. Ez dakiz ze puskatu guen gure burua, edo eraikina. Munchi! Argi piztuko dugu, barkau ez du ez zer ikusten. Mesedez, argia, balin badago, klaro. Jode, ez dakit nola indiketen etxoen brilloa, barkau, Ez que nik ondo ikustet, baina bakit zuek ez ez, ordun... Bistaratzea... Gamma da! Gamma! Epa! Jo, eske... Hola pixka gaixo ikustazu ez? Gamma tope jarriat. Netzako gehiagi da, baina zuentzat uste ondo daula. Hogeto daula guain. A ver, Muxi! Kriston liada indiguela, Kriston indiguela brain damage, Edo amez gaizten moduko baten nago, nire buru barrun. Edo enpresa hau... Zer gertau da bestela. Momentu batetik bestea, edo horre ongea astebete... Astebetene holago txikizia ezin nahi, no? Mate urteke ondala abandonauta. Ondo ikustezu baina, ez? What is this place? How did I get here? Zeleku da, nola iritsi nahi zona? I can figure this out. I just need to stay calm. Ez da No garrezpa need to make things worse. Kendu gama, bale, barkau. Gehiegi eman diot, ez? Joko honetan behin eta berriro azten zaio hori. Argi piztu behar duzu, baltzungu ikusten jarraitzen dut, hobetzen dugu ikusi behar. Kendu gama, trampa! Argi gehiegi dago, bale. Lasaitu gaitezen gamakin, erdira ekareko dago, ez? Hola utzeko dago. Trampa indat. Hobeto ez? Venga. Hola ondo argi aldetik. Bueno, a ver, ze pasatzea etxe hontan? Bueno, kriston kusi da, hola. Behitu nola dago nahu, Penagarri, Desblokeatu terminala mantentze konsolan. Nundo mantentze konsola? Bueno, zer da hau? Ze kristo da hau? Osea, beste leku baten gaude. Pentsatzen hon, gela berdina zala aldatuta, baina beste leku baten gaude.
Nik uste doain Simon Jarreten buruko renderizazioa errendatzea okorrez banabil. A ver. Txertatu omnitula sartzeko. Omnitul chip installer. Omnitularen chiparen instalatzailea. Eraiki, modelatu eta optimizatu zure omnitula tresna eta laguntzaile erabat personalizatuekin. Toolbox. Bale, emateunez hori ekarri berdeu hor jartzeko, ez? Herramientak kutxa. Badirudi holako traste bat ekarri behar dela, ez? Hauzen da. Hostia, ze pasau da. A ver, omnitul. Pantailan egin klik, eta maiozu txertatu. Txo, lehituko zu txata. Pantailan egin klik eta maiozu txertatu. Eta nondo txertatu. Ze pasau da? Ze pasau da? Txertatu omnitula sartzeko. Hori numaitetik ekarri berdetez? Traste hoi, oze? Motza naiz o ze pasatzea? Pantailan egin klik eta maiozu txertatu. Txertatu omnitula sartzeko. Eta nondo txertatu? Txertatu zer da? Zerete, botoi bat eman behar diotu ez? Ez? Omnitula ekarri merko ba, nomaitetik. Electric hazard. A ver, lagunok. Nik ulertzetena da, omnitul hori ekarri beretela eta hor jarri, ez? Horren bila initzen. Ondoan daukazu argi laranja bat. Omnitul. Edo horlegia. Bai. Baina... Zin edo zarrin horrekin? Zital. Ezaltzait pieza falta hor jartzeko danba. Ez? Olako pieza bat, ez? Blot. Omnitula falta ala. Jo? Joan beste pantailara. Ze pantaila? Hau! Ezin da? Esango nuke ezin dela. Ez, zure eserlekoaren ondokoa. Desblokeatu terminala mantentze kontsolan. Non da omnitul hostia hori? Ikusi kableak nora doa zen. Kablea dihoaz honea. Eta beste aldetik horrea. Eta hemen asmatzaldeuta, xio!
Ez motza edo? Hartu olki eta bota lehiora. Hasieratik indarro hori. Tamba! Omnitula eta hostik. Leia, buska bartzan. Joder. Shh. Caben de oro, Do not enter. Epa. Bitu? Opa, aukeu, Motzeko, gaizketorriko, Azteko kanda bau, ziko tonekin. Eskan flipa bindut. Hori, zuko atera zanata. Animo mostaki. Mostaka naiz, mostaka. Bueno, gorde egin du, Ojo, Ojo. Zeatik bihurtu da ikasle atzun klinika lasai eta jatorra David Munchikin. Orain Resident Evil muko zozer. Ze kerristo bertatu da. Asuntua beldurgarri dago ja, VR versio bat iteko muko joku da, Ze gaina gauzakola da, tira, ez dakize. Eta VR nondan gozala. Zerrik egin dago txontan. Munch print. David Munchigatek izango hori? Funtzionatu dezake? Testu bukatu dira, Home is a state of mind. Etxea buru zea bada, Pentsamendua da. Etxeatzako ira bada, Bai, kaka, hoi beldurra VR-en. Bueno, a ver, momentuz ez da inbesteako. Atmosfera beldurgarria da, baina, bueno. Gertakari lazgarrik izan da. Handik etorria, hemen genauke kandau bat. Vale, hor kandau bat dago, eta hane bai, eskubi aldean. Dagoa eta itxita. Por cierto, ondo joa ordena horea,
Horman bazegoen bat zerbait horlegia, gorriz, begiratu alduzu. Hor, aurrez aurre. Hau. Robot Dock, Service Station, Storage, Tech Depot, Break Room, Thermal Plant. Ez da inbesteako, baina ez zu berren. Ez, horren ezkerrean dagoena. Hau. It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. I'll permit you as many as you... Barkau, Eske, kriston pixalarria auket eta oso elegante dabil zitazio. Primeran dabil ordenadorea, Komunen joala unok, ontsen atorre. Beroa, lehen hotza neuken da, bero, oza, ez lehen beroa neuken da, baina hotza. Bueno, lagunok. Titularra, kaka eginda dagoela tazio. Oin zutan hasiko da. Ze ondo zegoen etxeko gelan gauza mugitzen, bai egida. Bueno, ordenadorea dabil, gozo, 720p emititzen, oso krespaliman hau. Joku moderno xamarro baten, lehenengo pertsonan beldurezko jokua, 30 FPS egonkor gutxinez. Osea, hau zer da, hau kistuna. Jo, doble maulera zuzenen da hola la hostia. Elkarrekin hasikea. Txapuza. A ber, ikusi nahi dut markauko jazu, baina hain naiz behitzen, a ber ze... Nola hain naizen emititzen ze? 720p automatiko, bai, jaun Andreok, bai. Ikaragarria. Signalizekin baino, hobeto dabil somaken. Bai, 720p. IA HD. Signalizekin baino hobeto dabil somaken. Arritzekoa, baina la. Bueno, segingo du, hor konversazioan utzi du. Beno, hobe etengabe zigilatzea alduzun guztia. Hobe da arriskurik ez hartzea. Ze pasatzea hemen? Guazen, Guazen, lagunok. Rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done? Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you to Theta safe and sound. We just need to make sure we're leaving our power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Zerbait. How did I do that? Ze hostia pasatzea. Eskerrak, ze hau ez da pixel grafiko duna. Ironiko da, Signalizek askoz ere grafiko txarragoak ditu, bai egi da. Bai, baina, bueno, rendimentua, gauzak. Ostia, ze pasatzea. Horre, zerbait arraro egon da, zetak, ez dakize, ez deten ulertu, konversazio hortan. Zetak, ez dakize, eta hori ez dut ondo harrapauz esan nahizu. Uste horra katxen bat zeola, baina ez dakit nola jarri. A ver. Berriz. It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. I'll permit seal as many as you can. Rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done? Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you to Theta safe and sound. We just need to make sure we're leaving our power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Zeta osasuntxu eta salba ezazu. Joder, nola dituko jau estena honi?
Baten bat atetatik sartu guran dabil eta zigilatu dituzte. Bai. Baina ez dakit nola ditu eszena honi. Beldur eszena bat. Beldur... Jo, ez eszena nola jarri. Beldur fabrika. Bat. Zetak, nola zan? Zeta osasuntxo berez, emango jot, zen ez. It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. I'll permaseal as many as you can, rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done? Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you to Theta safe and Zeta sound. osasuntxu We just need eta to make sure salba we're leaving ezazue. our power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Bestera jarri zuzenekoen ordua gero ikusteko 1:26. Karl, uste baino beto dabil hori erreferentziatzat hartu. Bai, zeta osasuntxu eta salba ezazu, hori da esaldia apuntatuet. Ez dakit zesan nahi du, hori rebisatzeko. Bale, ze hostia dau jaun Andreu. Zeratik ekartzizkiazue itzultzaileok, Ibai Ozitan, zeratik ekartzizkiazue bildurozko joku rarok? Hau ulertzeko ere 7 bideo ikusi horrelkoa. Jak? Bazpare. Deja atención, no, Alberto Brauque. Ufa. Beldur cerebrala hau, Buru barruko beldurra, Zer da? Arnasa gaizki hartzen. Hey, you. Can you talk? Can you talk like the others? Why are you like this? You want some structure, Joe? Yeah, you do. So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down. Ah. Zer pasatzea? Monsterrak da biltz? Ufa. Monster, Monster asunto dago etxe honetan, Makurtu ginaiz, bazpare. Asunto monsterikoa dago etxe honetan, Ufa. Eta pinta guzti hartzea dut ezingo duela tiroikin. Uste la pistola joko guztien. Hane izango eskutatu, ISN... Tipo zitalko.
dugu ezer ikusi, badabiltz zehoze. Badabiltz zehoze hor nonbait, baina... Ez dugu ezer ikusi gomuz. Baina badabil. Gero asunto neurologiko hori dena, Makurtu, txikiei mustruek ez diet erasotzen. Ez ikusten. Me cago en la hostia. Beitu, makurtutan mugitzen bazara, zarata gutxi egin guzu eta deskubritzeko aukerak murriztuko dituzu, jargi. Eta nola arrazoi neuken? Me cago en Dios. Ikustezu zerbait? Nik baino pixka gutxixego. Interferentzik, Interferentzik, asunto txarra. Bullak hain ez, zer da? Marrak eta mar. Hala, ez da beldurrik, Ustezue. Zer da, esplorago hau. Handik etorren ez lehen? Txontxo. Ez da berez gehi izan handik. Hemen izan geha da ez? Ez. Dios, oin gela ura utziete bitu be? Ah, shit! Aurrea jonaiz, a lo loco. A ver, remate gu baina mendik dala, Eta gela hori... Zert ikusi. Gela hontan torturak egon dia. Nakua saltzeako gaizkile guzti egun dira, Aber ez dian existitzen, gaizkile horiek eta danan ere buruan. Hau... buruko asuntoa da. Baina igual Simonen buruko mamuekin bakarrik egea. Baina eta zibiltzailea atzetik datorrenean ez ezikela esploratzen. Maian hartu omnitula. Lasaitu gaitezen danok pixka bat. Horrena irakurrengoa eta esplikazio danak. Hemen ere argibideen liburuskak. Eta hasierako gelara joak. Vale. Omnitula interfaze aurreratua da. Konputarizatutako sistemak sartu, kudeatu eta kontrolatzeko. Sistema adimendun integratuak portaera eta protokolo irekien multzo bat barne hartzen du. Erabiltzaileak oinarrizko grafiko logikoen bidez, ohiko ekintzak automatizatu ahal izan ditzan. Denborarekin Omnitulak automatikoki moldatuko ditu bere programak. Subkontzienteki jokatzeko eta horrela lana optimizatzeko eta erabiltzailearen errorea minimizatzeko. Omnitulak irismen laburreko seinale bat dauka, oinarrizko ekintzetarako eta ekintza automatizatuetarako erabilgarria. Hala nola, ateak irekitzeko. Ekintza konplexuak egiten dituenean, Omnitula fisikoki terminal edo lan estazio batera konektatuta egon behar da. Norbait oinez entzuten da, ezta? Hori dirudi, baina Tasio lasai. Hiltzailea bere gana doa, baina irakurtzeko ordua da. Hemen ez da hiltzaileik. Dana Simonen buruan dago. Hiltzaile eta ze kristo.
Omnitulakin segi behar dugu, lagunok, hau importantea. A ver, Omnitul. Por cierto, norbait badabil doble maulerren zuzenekoa sartu zeate, o zer dabil doble mauler? Hor bali mazabeltzerte bi zuzenekotan, ne partetik oraintzik, man. Hostia, baina hartu Omnitul, puta. Nola hartuko dana irakurri arte? Ni barkatuiko jazu zitalko, baina itzulpen honen zuzentzailea naiz, beraz, dana irakurri horret, goiti bera. Gailua eguneratzeko operadoreak irristatu behar dira zirrikitu nagusian edo osagarrian. Zirrikitu nagusiak konektore estandar badu eta horri esker erabiltzailea merkatuko Cortex chip gehienak instalatu ditzake Omnitulean. Garrantzitsua gogoratzea IA gehigarri bat sartuz gero adimen integratua deusestatuko dela. Zirrikitu osagarria multikonektore bada. Erreminta chipen eredu ugaritako egokia, beste. Vale, lasai. Lasai, mesedez, lasaitan. Omnitula. Erabili tab zure inventarioa ikusteko. Zein da tab? Mendo tab. Hau da inventario dana? Omnitul zozo hori eta listo, bai. Blog maiusen goikoa, bai, eske jarri ito gaina tap. Baina hori azaltzea eta listo. Salto auket eta ontsa eskurritu ez. Vale, venga, aurre. Vale, Omnitula hartu deu. Eta Omnitulakin bugatu hori urko, laizte afaldu, erago batik eta Gauko marrak zitalko laizter lote joa eta ni emandik afaldu be. Bolako mizionko, horrein kontuz pasilloaz, baina lehiotik saltuagaz urten bazun. Vale. Otro. Zein da bilor? Dios. Ui. Okarreko aldean joa. Argi eta garbi, onar dezagun lehen bailan. Okarreko aldean joa argi eta garbi. Omnitula aktibatu behar dugu. Hasierako gelan, da ni beste aldea jo naiz. Onar dezagun. Beldur oso psikologikoa. Omni erreminta. Beldur sonoroa batez ere. Baingoz. Nik norbait duznak antzatu du txakurroa bezala, bai, nik bai. A ver, Omnitul, etzan haula. Bitu zen do. Irakurtzen. Service console Upsilon 3, including pilot seat activated. Sistemaren egoera. Guadutako urruneko sarbidea, deskonektatuko zerbitzariak, elikadura nagusiaten da. Larrialdi sistemak 13 egun geratzen dira. Programa ez fidagarria, ukatua. David Munshi, Simon Jarrett,
Toronto. Ze pasat da? Errebinten txipa prestatzea. Txipa prestatu gabe, eguneratu. Ezin da. Cortex txipa konfiguratzea. Tresna kentzea. Nola kendu? Ez kendu. Orientazioa. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus, or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos Izan Security kapulu bat. Operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck. Kapulu. Artaburu, hola zerbait. A ber, ze hostia pasatzen txontan? Tresnak kentzea bakarrik. Indego, azken finan. Baina, bueno. Hostia, eta guain ze. Urgeatza katxarroa? No jodas, Era, ni merdeu, ez? Inventarioa. Omnitula. Vale, txotxo. A ver, ze kristo? Oino urrutzi gorko omnitula? No jodas. Norekin hartu gorko nuke ba. Txontxo, inoen hemen asunto dago. Hirugarren idazpen pilotua, Upsilon, abian da. Deskonektatuta. Pilotua ez da aurkitu. Txostenak. Carl Semken, pilotua. Semkenek misioaren ondoren ezoiko goragale mailen berri eman du. Diagnostikoak pilotuaren kroskoaren inguruko elektromagnetismo gailur bat adierazten du. Semkenen sintomen kausa izan daitekeela uste dena. Ez dago adierazlerik anomalia hori eragin zezakeenik. Sistema pilotua gero eta ezegonkorragoa da. Azken 2 hilabetetan erabili duten guztiek buruko mina eta goragalea izan dute. Joan den astean Gabin konorterik gabe geratu zen 30 orduz, bertaratutako talde bat zuzentzen saiatu zenean. Hau ulertezina da. Konpondu egin behar dugu, baina oraingoz pilotaje sistemaren erabilera baliogabetuko dut. Horrek esan nahi du jasotze astun gehiago egin beharko dituzuela eta programazioaren edo lan fisikoaren bidez egin beharko dituzuela eragiketak. Inori ez zaio ideia gustatzen, beraz, ez zaitezte kexatu. Txip berezisek topa bizazuz.
Ba, guazen txip bila. Ez dut ulertu, hori zanik asuntoa. Epa, hau lehen itxita zen da irekita dago. Ez? Horrengoz ez dago ikusi... Monstruoik, etxairik... Ez dago lako ikusi momentuz. Eta poste naiz, Baina... Zerbait badabil, hemen. Honea, alperrik etorriko gara, baina... Omnitula hurbiltzea. Ez da ez zer ikusi, dana soinuk dira goengoz, Omnitula den hemen hartu dugu. Guain. Ningun zerbait topaleik egu, ez? Bai, momentuz ematen duenez jokuk du beldurra psikologikoa. Era bat psikologikoa. Hemen gauza daude. Gauza baina ez tomaten ezer hartzekoik daunik gure zorrorako bueno, Tasio galduta galdu xamar Tasio, ezer aurkitu. Ezer tajuzkik aurkitu. Txip berezixek, baina... Hemen ez dago... Edu itxin lehiken. Lasaiago ibiltzako. Bitu dintzen lasai. Kaskok... Omnitula eskuan daukazu? Ez, eske makina hortan gehu da eta... Makina hortan gehu da. Eta ezin dut kendu la hostia. Ui, bideo berria da. Ojo, A ver, Omnitul. Omnitula hor dago eta lanen nahi da.
Bide batez, gela batea sartzerakoan etea itxi. Bai, egi da, lehen itxietan, eta baitu, oso. Eska, unitula ezin dut hartu, hor lan nahi da. Unitul! I know they told you that. Tresnen txipa txertatu gabe. Cortexeko txipa txertatu gabe. Txipoiek behar dira, ez? Baina, bueno, zer du da. Gauko marter dira, hondik ez eta afari prestaurein. Afaldu ze esanik, ez? Eta gaurkoz, aur esango jo ikusentzule goari. Lagunok, gorde eta irten. Ziurza de menuen egiten nahi duzula, bai. Bueno, jo, pena, jaun Andreok. Bueno. Ba, lagunok, momentuz soma oso ondo. Irten egonez. Bai, soma oso ondo. Orientazioa. Bai. Hasiera bat. Hasiera polita, misteriotxua batez ere, zeatik gauden hor, ze pasatzea, bueno, lago kontuk, ez? Eta, bueno, itzulpenare ondo hau, bere akats txiki batzuk, zuzentzeko eta bar, urbizuk bezala. Eta, baina, erki dago, eta gozamena, gozatzeko mundu hau, eta hori, eta ulertzea, jokuak esplikatzea eta zuzenketa txiki horiekin aurrea goaz. Haupa soma zitalko dixon, eta jarraituko dugu beste egun baten. Ze ni hori, gozek, nekauta, eta bai, eskerrik asko, zuei, Ibaios, ilargi zital, norbait, zein gehiago, Ibaios zital, ilargi, norbait, oietxek, eta bueno, nola ez, beti bezala, susto txon batekin, aurrea, ala txok gabondan hori, beti bezala, zea, YouTubeko eta Peertubeko ikusentzulei, agurrak, mesedez Twitcheko chat, YouTubeko eta Peertubeko ikusentzulei handanari, agurrak, gabon, zein berdi hau, haupa matxin izeta, zemouz, Bartzelonatik, zuzenean, bueno, ez, Bartzelona ondoko herri batetik akaso, ez da? Justo irenaia ikusenean atzo, zemouz, justo bukaran etorri ez matxin. DM joan da, bale, zein bernion, raida inbernion, baina junda emateunez. Bueno, lagunok, justu matxin, agur esaten nahi ninen, ontsa sartu eiz, gabon esanez, baina behan du. Jarraituko du beste egun baten, gaur zer da, gaur aztezkena da, neuk Peertubeko bakarrik, bai, bukara bakarrik ikusi diat. Akaso ostiralen jarraituko dugu. Momentuz bintzat, ostiraleko ez dagoet planik. Beraz, izan lehike, urrongo saioa, ze gogokin gaunez segitzeko. Lagunok! Ondo izan, eta jarraituko dugu, soma zitalko dixonekin. Onde bili...